Izan ere, atzerriko unibertsitateetan gabiltzan euskara irakurleen erronka handienetakoa da gure euskara ikasleentzako material egokia prestatzea. Eta oro har esango nuke materialgintza bai badela gai potolo bat edozein hizkuntzaren irakaskuntzan eta edozein irakasleentzat, ez soilik atzerrian gabiltzanontzat. Zeren eskoletan erabiltzen dugun metodologiak eta ikaslei eskura jartzen diegun materialak eragin zuzena izango du ikasleen ikasketa prozesuan. Zentzu horretan, gramatika kognitiboak hainbat tresna eskaintzen dizkio irakasleari eskoletan baliatuko duen materiala ahalik eta modu eraginkorrenean prestatzeko. Eta gramatika ahalik eta modu irisgarrienean eta intuitiboenean irakasteko. Orduan, udako ikastaroan gramatika kognitiboaren planteamenduak euskara eskolak prestatzeko nola lagundu dian azalduko dut nire kasuan, Berlingo Freie unibertsitatean izan dudan esperientzian oinarrituta. Eta horrez gain, lantegi bat ere prestatu dugu, gramatika kognitiboaren irizpideak praktikan jartzeko adibide eta material zehatzetatik abiatuz. Orduan, gramatika kognitiboaren oinarriak euskara irakasleon eremuran nola ekarri aztertu eta hausnartuko dugu uztailean egingo dugu lantegi honetan.